Atxaldeon eta ongi etorri guztioi, Atauniker elkarteen izenean, Ataungo herri antzokira hurbildu zareten guztioi. Gaur kultur proposamen berri bat egin gatoz, oso berria gainera. Estreinaldi berezia izango baitu, eta ikusi dutenek esan digutenez oso polita. Orain asko ez dela, hemen izango zineten, zuetako asko, beste proposamen bat hementxe izan genuen, hementxe aurkeztu genuen, Ataungo barrunbeak liburu hori Jon Fontelak idatzitakoa, lan bikaina, hura aurkeztu genuen, eta, han Ataunen lurrazpian dagoenaren berri ematen zigun Jonek, eta gehatu ginen txundituta. Erabat aberatsa, lan aberatsa, eta lurrazpian zer mundu dagoen, benetan harrigarria. Bakit Jon Fontelak orduan agindu zigun bigarren zatia izango zuela, eta bakit ari dela, nahiz eta patxadaz, saltsa askotan sartu da dabilenez. Hori, esan dezagun, ezkutuan dagoen Ataun izango litzateke, bistan jarri diguna, Jonek, eta orain, beste era batera, kanpoan dagoena, erakutsiko digu gaurko proposamen honek. Lur gainean dagoena da, beraz, normalean ikusi beharko genukeena, baina, segun eta nundi behiratzen dugun, ikusteko modua izaten da, eta segun nundik, gehatzen geha ikusi gabe ez da. Nik uste dut gaur gauza asko azalduko direla, Ataunen irudiak sekula ikusi gabekoak. Orduan, badakizue, hori berez ez dela lan oso xamurra izango, Ataun herria handia degulako, eta batez ere luzea, behira aritu naiz datu batzuetara, eta Agauntza ibaiak zeharkatzen du Ataun, baina pentsa, Agauntza ibaira badi joazela 25 errekatxo. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta auzoak ere, 3 dauzkagu nagusiak, San Martin, San Gregorio eta Aia, baina izatez eta berez, oraindik ere bakoitza bere nortasunarekin, 18 zehar dauzka Ataunek, Lizarrustik hauntatuta. Orduan, atera kontuak, Ataun ikusteko eta benetan ondo ezagutzeko nahiko lan badagoela. Horretan lagunduko digu gaurko proposamen honek. Orduan, film labur bat da, gaur hemen erakutsiko duguna, estreinaldi mundiala izango da noski, eta herritar gazte batek egin duena. Horri ere balio handia ematen dio Ataunikar elkarteak, herritar gazteak ere, nolabait ere, sar daitezen ez da, pixka bat Atauni buruzko ezagutzan eta, egin beharreko bide horretan. Ustatxo Goiko Arnau Elgarresta Klibilek egin du lan hau, lan bikain hau. Ator, Arnau, arratsaldeon. Arratsaldeon, zemuz. Bi galdera egingo dizkiot, gero proiekzioa eta gero aukera izango dugulako berriro beste galdera batzuk eta egiteko. Ike aspaldi daukak musika, mendi, argazki eta irudiekiko zaletasuna, nondik nora? Bida, txikitatik izan da, zaletasun guzti horiek nola jo naizen garatzen, ezta? Hasiera baten musikakin, gitarra jotzen, gero kamera bat oparitu eta argazkik atatzen hasi, eta, hortik badana jarraitzen eta hobetzen eta ikuspuntu ezberdinak hartzen, nire bizitzan zehar. Hasiera baten gehiago pertsona moda mundu hori, ezta? Pixka gustatzen zitzaten erretratatzea.
baina gero hasi nintzen mendiako gustu hori, batez ere esan daike igual kuarentena garaien eta hola, nik eukin nun zorte handia, mendin bizi naizela, eta pandemian? Pandemia garaian, hoi da, eta klaro, esan nun, kalea zindetatea, baina dauket mendi oso bat netzako, eta gainea... Txolloa. Bai. Eta gaina guztiz ondo ezautzen ez nuna, eta orduan garai horretan hasi nintzen, miatzen toki guzti, koazulok aurkitzen, eta tontorrak egiten, eta hori ikusten nuen, ostras. Eske tontorra hauetatik ikusten da aizkorri, txindoki, herni hori ikusten da, eta hortik pixka bat zaletasun hori, txikitatik guztau zezkite gaztik baita ere esamarra dago, eta domo barrua juten nintzen, hor putrek ikusten ditun, termikak hartzen, igotzen, eta gaur egun eukidet aukera eukitzeko dron bat, eta hegazti horiek ikusten duena ikusi ahal izateko. Guzti hori jakin genuenean, ze zaletasun zeuzkan eta bat da beste, proposamena egin genion, Ataunik Erre Elkartetik nolabait Ataunen ikuspegi berezire bat edo ekarriko gote zigun, edo prestatu gote zigun, lan handia izan alda? 3 bat hilabete izan die. Bai, batez lehenengo tokik bisitau, ezautzen ditunak, baino kontutan hartzen, eguzkin nondik atatzen da, zein da orduena grabatzeko aiak oso komplikatu da grabatzeko argiunakin. Eta bisitatzen, pentsatzen ze toki atera nitun, eman zidaten gidoitxo txiki bat, baina hortik aurrea eukidet askatasun guztie nire sorkuntza martxan jartzeko, eta atera dana. Gustora zaude. Bai. Ea gu ere gustora gehatzen garen, zure lan horrekin. Beraz, besterik gabe, Ataun hortzian egan film laburra.
begie mintzen naute, zure ahoak beldurtzen hau niretzako nahi zinduke sentimendu muga ezin hau. Ze impresio? Ona. Ez nuen inoiz horren haunden ikusita bideo, ez. Gustua, bai. Gehiago, ematen dut gehiago egiteko gogoa ez da, baina azkenen, bai ez da. Egongo da bigarrengo zati bat, segurazki. Bueno, hori galdetu barnean oin, galdetu barnean, bigarren zatia izango duen. Hemen orduan Fontela bezala, Jonek bezala, ikere bigarren zatia egin beharko diok. Bueno, aseta gehatu aiz, gustua gehatu aiz. Bai. Orduan, buruan eukana, gutxi gora bera, islatu degor, zer kemandik, batez ere lan gehien. Bueno, putrena azkenen, jumartzea aurrea, egunero, ikusi hor daren, haize egiten don, atako dien, haizek ez badoiten, haize nahiko ez badoiten ez diatatzen. Orduan, egunero, proba itea, eta hor putren ikusi dituzuen planok die, aste baten zehar, jun eta egon hor 3 bat ordu esita, zain, ezta? Eta putrek ez du erabakitzen noizatea, eta lanare eman ditena da, pentsatzea ze akutsitzea, eta oso handi da. Eta gutxi gora bera nik uste dut gehien ataunen alde handi bat erakutsita gehitzen dela bideo honekin. Material sobran geratuko guen, aukeraketa bat eginda, materiala sobran geratuko guen, aprobetxatzeko moduko izangoek, agian? Bai, baina die probak azkenen, ez dezu atatzen nahi dezun planoa lehengon, batzutan bai, baina oso nahi izan martzea, orduan, imaginau, bideo honek ditu 6 giga, eta guztira metrai guztie die 127 giga, orduan da, bidertuta dare minutu eta ordu asko, eta azkenen 10 minutua moztu garra izan dut. Dronak erabili dituk, edo drona erabili dek, bakarra eukikoek, pentsatzeiat. Bai. Garestia izango ju ezta? Bai, garestik dira. Bueno, orduan, bakiko haintze erabilpen ematen nahi zaien, dronei. Bai, txarra. Gerran eta beste ze bat eman dio. Niko begoa uste. Bai. Bueno, esan edat, teknikak ere, baimenak beharko dituk, gero teknika ikasi beharko dek, ze prestakuntza egin dek alde hortatik? Behar dezu titulazio bat, edo norrek atea daike, jundaikezu zentro batea ikastea, baina bestela online ikaste dituzu legedik eta basikoki zein daikezu, eta zer ez, eta gero examen teoriko bat iten da, eta gero praktiko bat behar izaten da. Orduan da, egunero iten baldin baduzu hilabete baten atatzen duzu. Da bastante, baina zaiena da dron bat erostea azkenen. Beste norbaitek lagundu dik, edo horre bakarrik egin dek, irekabuz? Bueno, landu diatea, eta honik erreko pixka bat zehazten zer erakutsi, ezta? Zer da... Ataungo zer? Hoi da, gidoi bisual bat bezala ingenuen hasieran, sukialde, laguztierreka, kantera, eta abar, ezta? Eta gero izan da jutea tokita, eta gerore, dronakin, nire dronak ematen daukena nahi bat nire etxetik grabatzeko dana, ia. Ze dauke rango handia, baina, klaro, hoi ilegala da. Orduan jumartzea tokia, pentsa hondik despegau, ea egun ona dan.
Ze ata honek dauke berezitasun bat, dela bailara bat iparretik hegoaldea dauna orientauta, eta sortzen do efektu bat esaten zaiona, efektu Venturi, dela haizea enboteiatzen do eta Ataungo baiaran pasatzen da azkarrago. Orduan ibili bartza kontuz. Ataungo baiaran? Ataungo baiarak ematen dio abiadura gehiago haizeari, haizea danen iparretik egora edo alderantziz. Orduan naiz eta iragarpenen jarri 20 kilometro orduko edo, bikoiztu eta gehiago egin daiteke. Orduan da, zehose, jumartzala dronak ematen dizun informazio behitzen eta kontuz ibiltzen ze. Etortzen bada rafaga bat, drona juten da pikuta. Orduan... Saio hasi aurretik komentatu diak, batez ere Arraldarren eta debeku handiagoak daudela, ezta? Parkea delako eta grabazioak eta egiterakoan, ala? Bai, hola da, parke natural batzuk daukila zepa deitzen den terminologi bat dela hegaztintzako toki bat bezala esango genuke, eta balin badare kria garaien, ezin da eganin. Orduan eduki baituzu kontutan, daren legeditaz gain, animaliri eta olako justu eta limiten gehitzen da, loiben ingozon gutxi gora bera muga, parke naturalak, orduan ia dana grauta beste aldera. Eta Lizarrustiko plano guztik dare karreteran beste aldetik grauta, ze bestela eskabarko zen baimena, hoi da. Bai. Bueno, Ike horrek zeindek Ataungo txokori gustokoena? Bida, hasieran atatzen da, erreka bat. Hor, hasieran dare plano bat, erreka batekok, hoi ez da gauntza. Hoi da, erremediotik jaisten den erreka izena ez dakit nik. Aizartze erreka? Hoxe. Edo, baldin badijoa hartzate aldera, ertzilei erreka? Dijo ez da kanteratik pasatzeana, da bestea. Ertzilei erreka izango dugu. Hoi da, eta justo, hoi esan daik dela, domon irikigune bat, dauna ekialdea orientauta, gutxi gora bera, eta aurkitu nun txokoi urte hasieran, esango nuke, eta nioanekin beti entzuten nun erreka pasaren zala, baina eske da, beberan, ni hemen goran, eta beraino jun, eta esaten nun, aventura pixka bat, eta baten esan nun, bueno, jungo naiz txakurrekin pasion, eta abertzea aurkitzeten da, kriston tokie da, eta oso berezie. Esan Ataun, lehen hau, ikusten nahi nintzenen bideoa, pentsau dut, eske, Ataun da, Axis Mundi esaten den gauz bat, da mundun zentro, ezta? Kasu honetan, esan daik edala, ez da mundun zentroa, bale? Baina nola dauzken, alde baten dauke baizkorri, besten txindoki, eta iparraldea Ernio. Orduan da, Gipuzkoko irutontor oso garrantzitsuk bat zen don zona bat, eta gero daukegu domoa, ez da, dala nahiko netzako toki sakratu bat, baitare Jon Fontelak erakusten du beste ikuspuntu batetik, baina da, toki bat nun gizakie ibilidan asko. Eta guandik, gauza gehi aurkitzen ditugun. Ziurreni bai, ze hori lehen ere haitu entzun izan diagozta, ze hori munduaren zentro haute dan, baina serio gainera, serio gainera. Eta, kontua dek, hor zema mito, zema leyenda, zema kontu zar, zema histori dauden, metro kuadroko ateratzen dek, bataz besteko ikeragarria. Bueno, etzegiate oain hemendik aurrera, zebe pauso emateko asmoa dean, zer da bilki buruan? Bueno, oantxe bertan ikasketa bukatzen, batzuk, praktikatan hau. Orduan, honekin zer ikusia duten ikasketa galdituk? Bueno, guia de montaña inen ziten, orduan. Hauke zer, mendie ez da, azkenen mendie bakarrik agertzen da, mendie animalik eta agertzen di bideon, orduan. Toki berriek ezautu, ikusi nola erakutsi daizketen jenderi, ez da, errezteko azkenen, ez da, etxetik ikusi izateko. Ederrena da, tokia jutea, baina nik nahi den modu batea bestea, jenderi
ahalbidetu ean etxetik olako toki politiek eta ikustea. Bai. Oso ondo, dena ondo dijoak iken, ire ametxetan da, ire proiektuetan eta guzti horretan da, urrengo lanaren zaigatzea gaituk. Galderaren bat edo bali maukazuen, norbaitek? Oantxe daukazu aukera? Zirt edo zart? Norbait animatzea alda? Honen asuntotan sartzea edo? Ilargian paisajean hunda? Hoi da, Ustatxo aletik, nola hitza, beste mendia ez, Arantza mendi, ez da? Arantza mendi, bai. Da, Arantza mendia. Hoi da, justo... Dorronso gainadek. Hoi da, bai, behandua jaun nintzen, gaizkin forra nintzen, eta zan Luna del Cazador iztarien ilargi ditzen dana, dala urte batzut, ez da urtero gertatzen, baina da momentu bat nun ilargi ikusten den oso handien, normalen baino handigoa. Movida fisikoengatik eta hola, ena esartuko. Orduan, berandua jaun nintzen, eta dau grauta 2 egun geroko. Eta da momentu bat nun ilargi ikusten den oso handie, eta bado kolore gorriska hoi hartzen dona, bideon bezala. Eta, bideo horrek irango ditu 30 minutu, baina da kondensauta 15 segunduko plano baten. Orduan, hau asko gertatzen da nire bideon, igual diela 15 minutu grabazio, baina da 15 segundutan. Erakusteko mugimendua. Hoi da. Beste galderarik? Hontan utzi beharko dugu gaurkoa. Eskerrik asko, Arnau. Zuei. Benetan eta zorionak lanagatik. Eta hemendik aurrera segitzeko gogoare badaukak eta dena ondo dijoak iken. Hoi da, eskerrik asko. Gure aldetik besterik ez, bakarrik komentatu, beste proiektu bat ere badugula esku artean, eta maiatzean suerte pixka bat egin, Ixaramunek baimena ematen badit, aurreratu dezake zerbait, maiatzean izango dugula beste herritar baten beste proiektu bat erakusteko eta aurkezteko aukera. Mila esker eta beste bat arte!